digitalizazioak gizartearen sektore ezberdinetan eragin du. Egia da gizarte aldaketek eragina izan dutela, ezta? Alderdi desberdinetan. Eta hainbat hipotesi joan die baieztatzen. Adibidez, etengabeko berrikuntza sustatzen dauen gizarte baten bizi gara, digitalizazioak edo virtualitateak eta gauzen zarkitzeak hainbat erronka jarri dozkue, etengabe pentsatzeko moduak aldatzera behartzen gaituen gizarte baten gauz, tresna berriak ezagutzera behartzen gaituen gizarte baten aurrien, eta horrek hezkuntzan ere badauka eragina, ezta? Hezkuntzaren inguruan ari garenean, importantea da digitalizazioaren oinarriak ondo zehaztea, ezta? Eta hor, badauz hainbat ideia gako. Adibidez, digitalizazioa edo teknologia emergenteak, edo teknologia berriak, euren rola ez da instrumentala. Euren rola egon behar da hezkuntza proiektuaren baitan, oinarrian. Adibidez, eredu hibridoen kasua, ezta? Eredu hibridoak ez di erantzun teknologiko bat, erantzun pedagogiko bat edo teknopedagogiko bat di, ezta? Orduan, digitalizazioak zentzu horretan egin aldau ekarpen interesgarri bat hezkuntza eraldaketan edo hezkuntza berrikuntzan. Bestalde batetik, importantea da adibidez digitalizazioa eta hezkuntza lotzen ditugunean, kontutan hartzea ze ekarpen egin aldauen eragileen rolean, ez? Hezkuntza ekosistemako funtsezko eragileen rolean, digitalizazioak ere egin aldau ekarpen bat. Eta adibidez, gure kasuan, ez da, etorkizuneko irakasleak formatzen ditugu fakultatean. Orduan, importantea da eurekin rol horren inguruko hausnarketa egitea, rol horren modelaje lan bat egitea, ez da. Azken urtietan, ikusi da, adibidez, ze importantea dan zaintza egitea, testuinguru digitaletan gabizenean, ez da. Ez bultzatzea ikasleak, nolabait esateko pragmatismo palanka batekin, helburu bat lortzera, ez, eraginkortasunaren bila. Baizik eta nolabait, momentuak eta prozesuak ondo zaintzea. Adibidez, COVID garaian, ikerketa batek erakutsi dau bakarrik irakasleen 50% egon diela kontaktuan egunero ikasleekin. Orduan, zaintzaren arte digitala ero zaindu behar dugu. Eta guk geuk modelajea egitea horren aurrean. Zaintza aipatu dut, baina importantea da bai konexioa, komunidadea, ero hazkunde mentalidadea, ez da? Testuinguru digitalek aukera moten dozku adibidez lau hoiek garatzeko. Nolabait lau zeak deitzen dienak, ez? Ero 22. mendeko eskilero gaitasunak izendatzen dituzte hainbatek. Konexioaz ari garenean adibidez, ari gara, nolabait, importantea da ikasleak testuinguru digitaletan baldin badabe, besteekin eta norberarekin konektatzeko aukera eukitxia. Eta testuinguru digitaletatik hori sustatu behar dugu, ez da? Espazio batzuk eraiki behar ditugu, informalak ere izan aldienak, ez da? Ze askotan testuinguru digitaletan espazio formaletan bakarri pentsatzen dugu, baina espazio informal horiek ere eraiki behar ditugu. Eta gero, adibidez, komunidadea. Komunidadeak aukera desberdinak emoten ditu, ez da, komunidadearen ideiak, ikaste komunidadeak adibidez, ero hezkuntzara aldaketaz, ero berrikuntzaz ari garenean, digitalizazioak aukera emoten dau, esperientzia, ero proposamen berriak, danak batera ipini, horreik kapitalizatu eta horren gaineko proposamenak partekatzeko, ez da, ordan, nolabait, erantzunkidetasunetik, bebai egiten dau ekarpena digitalizazioak. Aipatu dugu hazkunde mentalidadeak, growth mindset ideia hori, ez da. Badakigu ezagutza 13 hilabetian behin bikoiztu egiten dela, eta 2030an 12 ordutik behin. Eta hezkuntzan adibidez hori danoi daukeu gure eskura erabili ahal izateko, eta hori ere bada digitalizazioaren ekarpen bat. Bestalde batetik, importantia da adibidez, kompetentzia digitala, ero formazioa kontutan hartzea, ez da? Tresnak aguro aldatzen die. Eta horietarako, preste egon behar gara aldaketa horietarako, ezagutu behar ditugu tresnak, ezagutuko erabili egin behar ditugu, orduan, tendentziak eta joerak
ezagutzea eta probatzea importantea da. Horretarako pistak, adibidez, 1000 dokumentu eta 1000 txosten dauz ideia desberdinak ero gakuak emoten dozkuenak, eta importantia da horreik begibiztan eukitzea, ez? Ez oitzea tresna jakin batzuetara bakarrik, baizik eta joatea bilatzen ze aukera berri, ero ze ekarpen egin aldozkuen tresnek geure proposamenian. Eta askotan uste dugu, tresna horrek diela beste munduko zehozer. Baina erabili aldia, adibidez, inteligentzia artifiziala agertzen da lekudanetan, ez da? Nola erabili inteligentzia artifiziala hezkuntzan? Badauz aukerak eta erabili izan ditugu, ez da? Gure kasuan adibidez, ikerketa desberdinetan egin duguna da probatu, ea nola orientatu geiken ikasliak, etorkizuneko gradu ero karrera batzoi begira, ez? Edo bestela beste hainbat proba egin ditugu ikusteko nola identifikatu berariaz, ekosistema digital baten ikusi ezin ditugun hainbat portaera, ez? Ikasle bat noiz geratzen den eskutuan, edo noiz agertzen den, edo ze emozio bizi dituen ikasleak testuinguru digital baten dauenean. Hor gero garrantzitsua da adibidez, bereziki ikaslei eta irakaslei begira, karga teknologikoa nahiko eroalik eta ikuste zinen egitea, ez da? Guke zerbait diseinatzen dugunean testuinguru digital baten, askotan tresna pila bat gehitzen ditugu. Orduan, saiatu behar gara gu eroso sentitzen, tresna horreikin, eta apur bat, ikaslearen prozesua malgutzeko, ikaslearen prozesua aberazteko, erabilgarritxak dien horrek txertatzen. Eta honek zer gure dago esan? Honek gure dagoena esan da digitalizazioa eta hezkuntza batzen ditugunean, eredua bera izan barko ala jasangarria eta osasuntsua bai ikasleentzat, bai irakasleentzat eta bai komunidadearentzat. Baina importanteena da hori, oinarriak ondo zehaztea, gure hezkuntza proiektuaren, ero eskolaren hezkuntza proiektuaren, ero proposamenaren oinarrian eukitzea, ero jartzea digitalizazioaren rola eta hortik eraikitzea. Orduan, eraikitze horretan kontutan eduki behar dugu adibidez tresnak diela. Zentzua dela importantea. Eta zentzu horretan, tresna gehiago erabiltzeak ez dauela esan gura digitalizazioa txertatzen dugunik, baizik eta tresnak erabiltzen ditugula. Orduan, digitalizazioaren zentzua dau nolabait eskaintza, ero hezkuntza proiektuari, ero hezkuntza eraldaketari ekarpen bat egitean. Orduan, ekarpen hori izan barko da osasuntsua eta jasangarria, ikaslearentzat, irakaslearentzat eta komunidadearentzat. Esandakoak kontutan hartuta, badaz hainbat erronka, ezta? Eta erronka horien artean guretzako garrantzitsuena da definitzea hezkuntzaren digitalizazio hori nolakoa izango dan, ezta? Digitalizazioaren rola ez izateko instrumentala, baizik eta hezkuntza proiektuaren oinarria. Ez izateko tresnak, baizik eta testuinguruak nolabait ikasleari eta komunitateari eskaintzeko hezkuntza proposamen esanguratsuak eta aberazgarriak.